Bigarren urtean Sarredoko Meka eta Domeka honetan agertzen den mezua oso argi dago. Alde batetik Moisesek erakusten duzku nolakoa. Hitzegaz nolakoan da Jaungoikoaren aginduak. Aginduak dire bizi izateko eta bizitzarekin bizitza emoteko prest egoteko. Horregatik gorde behar dugu gero mundura eroateko. Hartu dugu zan aginduak mundura eroan behar dugu. Eta horregatik salmo esaten dau. Jauna hor dago ez zure txabolean. Jaungoikoaren etxien egon behar gara, beragaz batera, bilteko eta bizitzeko. Baina, bigarren akurra esaten duzku moduan, bizi behar dugule. Eta bizitzarekin erakutsi eta bizi. Erakutsi eta bizi indar batean. Gure hitzak eta gure ekintzak ildo beretik joan behar direla. Eta gure hitzak eta gure ekintzak utzik ez dira egon behar. Beteta egon behar dire. Eta beteta egoteko liturgian Jaungoikoagaz daukagun harremana da adierazteko. Eta Jaungoikoaren hitzekaz egin behar dugu ez gure moduen, nahi dugun moduen postasunagaz betera ez, oso divertigarria hitzeko ez. Jaungoikoaren harremana eukitzerakoan divertigarria ez da importanteena. Importanteena da, barruan ateratzen den hitzak eta ekintzak, Jaungoikoaren hitzak onak izatie, bai Eukaristian, bai liturgian, bai gure bizitzan. Jaungoikoa, zeugandik datorren guztia, sartu gure bihotzean zuganako maitasuna. Lotu gaizuz gero eta estuago zeugaz gugan indartu da gizun hon guztan guztia. Eta indartu dozuna arreta hondiz zaindu. Otoitz honek kreazioaren unera garamatza atzera. Arraro samarra irudi dezake, baina zorkuntzaen unie da. Hortik sorten baita begiesteko gai garan on guztia. Horregatik eskatzen dugu ondua gure bihotzean erein daiten, eta emon ditzagun frutuak maitasunezko frutuak Jaungoikoaren izenean. Atzera egiten dago otoitz honek gure bizitza erlijiosoagoa izan daiten eskatzeko. Erlijiosoa Jaungoikoaz lotuago eta aurkoaz lotuago dala ulertzen dugu. Erlijioso hitza Jaungoiko eta gizakiaren alkartea eskatzen dagoen religaretik dator. Gure bizitza gizatiarra izan daitela, jaso dugun bizitza jainkotarren izan daitela be. Eta horren lekuko izan behar dugu. Virgine zuhurrak bezala maitasun hori beren urkuetan gorde baitzeben. Munduan beste gauza batzuk egiteko gai izan gaitezen. Eskaintza santu honek jauna, ekarri digula beti zure salbazioaren doaia. Sakramentoetan irudiz ospatzen duguna, zure indarrak bere betera, eroan dagian. Ogi eta ardaua izkintzea zorkuntzaren gauzatze bat da. Eta beraz Jaungoikoak gizatirentzateten bako bedeinkapena zan une horretarak garamatza. Arrazoi honegaitik, beragaitik eskatzen dugu Jaungoikoaren bedeinkapena. Bere ekintzak, bere bodereak ospatzen ditugun misterioan nola beteten dan, erakutz diezagun. Eukaristiaren misterioa da eta Jaungoikoaren laguntza behar dugu ulertzeko, ze gure sentiutikat dagoalako. Horrezagatik, ulermenaren eskaera egiten dugu, santuaren bidez, kreazioaren elementu batzuk, santutasunaren bidez, kreazioaren elementu batzuk hartu, ogit eta ardaua, bere semearen gorputz eta odola bihurtzeko. Gure ahalmen handiaren egintza dena, gizaki hilkorrei jainkoskur zure laguntza motea. Eta gure izate hilkorretik ataratzea, atan beho zabidea holan gizon baten bidez galdua ziranak, beste gizon baten bidez izan ziren salbatua. Jesukristo gure jaunaren bitartez. Urtean zeharreko 3. prefazioa da. Gure burua jaunaren ekintzetzat onartzean. Atzera egin behar dugu, zer dira egiazki Jaungoikoaren aginduak geuretzat. Zergatik aitortzen dugu, Jaungoikoaren semala batzat hartuta, jaso dugun maitasun hori, aldi berean emon behar dugun maitasun hori bera da.
Onartzen dugu gure gisa izatera ahultasunetik sarritan ez dugula lortzen. Horregatik, jainkotasunaren indarrak maitatzeko gai izatera garamatza. Erremedio geure aragitik dator, jaungoikoaren semearen aragitzeagaz bezala. Maitatzeko gai garala erakusten duzkun enkarnazioa hori. Horregatik, Kristoren gaitik egiten dugu. Gure jauna prefaziozoan aragintzen da, Kristo ez bada prefaziozoan erorten da. Eta gure otoi guztiak ez leuke inolako sentidurik izango. Harturik otoitz egiten dutzu jauna. Maitasunaren agiria dan janari honek sendotu dagiala gure bihotza. Gure zenidenga zeu zerbidu zaiguzan. Eukaristiaren amaieran hartu dugunaz jabetu behar gara. Gozarik ez izango ez dugun benetako ogiagaz, gure bihotzak sendotzeko. Maitatasun ondan ogiagaz. Horta horrela, jaungokoaren modu asko sakonagoan eta emanagoan zerbitzu du ahal izateagaz.